Kaixo neska mutilak, hau da Gazteon kasetaren bideobloga. Gaur hizkuntza harrigarri bati buruz hitz egingo dugu. Hizkuntza honetatik emoji hitza jaio zen. 125 milioi hiztun ditu eta zenbait dialekto ditu. Gaurko hizkuntza japoniera da. Baltzenekien japonierak 3 alfabeto erabiltzen dituela. Adibidez, guk euskaldunok bakarra erabiltzen dugu, alfabeto latinoa. Baina Japonian 3 erabiltzen dituzte. Hauek dira hiragana, katakana eta kanji. Hiragana erabiltzen da hitzen amaiera eta gramatika adierazteko, katakana atzerriko esaldiak eta hitzak adierazteko, eta kanjia milaka sinbolo oso konplexuak dira. Eta Japoniatik datozen elementu guztiak bezala, bere hizkuntza errespetu handikoa da. Eta kontuan hartu behar dugu ere, kawaii hitza bertatik dator. Eta honen esanahia da oso polita dena. Hortaz aparte, japoniera ikasteko 2000 kanji baino gehiago ikasi behar ditugu. Oso arruntak direnak eta egunerokotasunean erabiliko dituzunak. Horregatik, japoniera ikastea ez da erraza. Eta nola agurtuko genuke japonieraz? Entzun, oso bitxia da. Kaixo esateko esango dugu arigato. Eta askoz formalagoa esan nahi badugu arigato gozamaizu. Eta geure burua aurkezten dugunean esateko nire izena Xabi da, japonieraz hauxe esango genuke. Watashi wa gure izena desu. Watashi wa Xabi desu. Haren soinua oso bitxia da. Eta zuri galdetzen dizut japoniera ikasiko zenuke? Egia esan da nahiko konplexua dirudi. Baina nik uste dut nahi izan ez gero lortu aldugula. Zer deritzozu japoniera hizkuntzari? Hau izan da Gazteon kasetaren bideobloga. Beti bezala eskerrik asko eta laster arte.